Zenideok, neure otoitzaldian agertutako hausnarketa jainkoarekiko elkarrizketa elkarganatzera noa gaur zuekin. Lagungarria izan albaldin bada zuekin elkarganatzean, ongietorri izan dadila, eta hanka sartzeri balego, barkai da zue. Zenideok, ohartu gara nolako pasartea dugun gaur, ohartu gara benetan nolako jokabidea Jesusena gaur. Hau benetan ikaragarria. Esango nuke gehiago, historiak markatu duen Jesusen ikutzearen aurrean aurkitzen garela. Eta historia zeharo markatu du. Begira, nik ez dakit noiztik, baina gure gizartean, nik Aristoteles filosofoari irakurri diot. Laugarren mendean Kristo aurretik, gizartea honelako antolamenduarekin banatu behar zela. Eta esaten zuen honelako zerbait, berdinek elkartzeko joera dabela. Berdintxoak berdintxoekin elkartu behar direla, bai? Eta honela modu natural batean edo antza horrelakoa zen, honela antolatzen zen gizartea. Libreak libreekin, nobleak nobleekin, esklaboak esklaboekin, osasuntxoak osasuntxoekin, nagusiak nagusiekin, gaixoak gaixoekin, eta bar. Eta honelako antolamendu batekin ibili gara gure munduan, modu baten edo bestean, belaunaldiz belaunaldi. Jesusen garaian honelako zerbait aurkitu egiten dugu, eta ez da bakarrik Jesusen garaikoa. Levitarren liburutik hartutako lehenengo irakurgaian argi eta garbi esan egiten digu nolako legea zegoen ezarrita Jesusen garaian ere, baina lehendik ere. Esaten zuten, legen ardunekin, legen arrastutenekin, lepraztutenekin, nola jokatu. Eta, bueno, konfinamendu metodologia etzegoen oso ondo garatuta, haien ustez, gaixo hauek gelditu behar ziren herritik kanpo. Eta are gehiago, legeak esaten zuen, norbait hurbildu ezkero, bai, leku batetik beste joatean, iritikat, atera eta honelako norbaitekin. Topatu ezkero, urrunetik, legen ardunek egin behar zuten oiu. Esan ez, zikin zeudela dirasteko, eta inoiz inorez hurbiltzeko, ez urreratzeko, ez ukitzeko ere, noski. Zelako bizimodu, imagina dezagun momentutxu bat, eta jar gaitezen lepradun, legen ardun baten azalean Jesusen garaian. Normalean, legen ardun hauek elkartzen ziren, iritik kanpo. Eta gehienetan, hiltzen ziren, hor, alkartuta denok, pues, irian sartu gabe, eta jendearekin elkartu gabe. Berdintxoak berdintxoekin logikaren arabera. Logika hori ez da gelditu duela 2000 urteko historia batean. Logika hori, zoritxarrez, historian gehiagotan ezagutu dugu. Adibidez, nazien garaian gogoratuko dugu guztiok. Judutarrekin eta ijitoekin segertatzen zen. Judutarrak alde batetik. Eta besteok beste batetik. Berdintxoak berdintxoekin logikarekin jarraituz. Baina ez da bakarra. Gaur egungo gure egoeran ere, kalean eskatzen ari den pertsona gehienekin ala gertatzen ari da, zoritxarrez. Kalean eskatzen ari bada, hor dago bera. Eta gutxi dira urreratzen direnak. Aldiz, elkartzen gara gure antzekoak izan daitezken hoiekin. Berdintxoak berdintxoekin. Kalean eskatzen ari bada, haien artean elkar daitezela, baina gurekin, gure gizartean honelakoak ikusten ditugu. Lagun bati gertatu zitzaiona, joan zen honek RGI, diru sarrera bermatzeko errenta kobratzen du. Ez da diru asko, eta bi seme alaba ditu. Eta etxe bizitza berria ikustera joan egin zen, eta etxe agentziako langilea entzutean RGIa kobratzen ari zela, esan zion, ez duzu profilia betetzen. Ez duzu betetzen guk bilatzen dugun pertsonaren profil hori. Batzuk ez dira guretarrak, berdintxoak berdintxoekin. Eta zu eta etxe hau hartu alduen pertsona bat edo ezin dira elkartu. Honelako mezu bat zegoen atzean. Eta
hainbatetan aurkitu egiten ditugu honelako adibideak gure egunerokotasuneak. Berdintxoekin. Eta diru-sarrera ekonomikoak badituzu, baina ez bazara iristen, elkartu beste batzuekin, baina hemen ez. Hau kasu berezietan, baina gure egunerokotasunean ere aurki ditzakegu honelako adibideak baita. Norekin harremanetan jartzen gara egunerokotasunean? Gurekin komunian daukaten hoiekin? Eta galdera egiten nion nire buruari, Iñaki, zu zergaitik elkartzen zaren pertsonekin? Zer bilatzen duzu? Berdintxoekin, Aristotelesen logika horren arabera, jarraitzen dudanean, konturatzen naiz, elkartzen naiz, ni pertsona moduan, ziurtasuna transmititzen didaten pertsona hoiekin. Eta ezberdinak elkartzen naizen bakoitzean, gutxi agotan esan beharra dago, hori da, seguru asko, zalantzan jartzen nautelako, itauntzen nautelako. Zerbait nire bizitzan, ziurgabetasunean usten dutelako da. Ez da konstientea, baina inkonstientekin pertsona bilatzen dugu ziurtasun egiten dugun guztietan. Ze ezberdina zen, Espiritu Santuaren eraginez, lehen komunitateko esperientzia. Kristau lehen komunitate, lehen Jesusen jarraitzaileen lehen komunitate, zeharo ezberdin jokatzen zuen. Honek harri dut, bigarren mendeko pertsona batek Erromako enperadoregoan bizi zen, Aristides izeneko filosofo baten hitzak, Jesusen jarraitzaileen komunitateak nolakoak ziren eta nola jokatu egiten zuten. Eta honelako zerbait, idazten zion Adriano garai hartako enperadoreari. Kristauak esaten zuen, errege hori, haien liburuetan ikasi dugun bezala, egiatik eta zientzia zehatzetik gertuago daude beste herriak baino. Haiengan ez da gezurrik aurkitzen. Eta jarraitzen du Aristides filosofo honek. Elkar maite dute. Alargunak ez dituzte mespretxatzen. Eta umezurtza indarkeriaz tratatzen duenengandik askatzen dute. Eta jarraitzen du, arrotza ikusi bezain laster, arrotza, ezberdina dena, kanpotarra dena, ezagutzen ez duguna, ziurgabetasunean jartzen gaituena, alegia, ikusi bezain laster arrotza, euren etxeetan, kristauen inguruan hitz egiten ere, euren etxeetan, bigarren mendean, euren etxeetan sartzen dute. Eta anaia bailitzan posten dira. Eta euren artean pobreturik edo behar larrian dagoen norbait egon ezkero, ez dute usten albo batean, hori ez da guretarra, esan ez edo pentsamenduaz, berdintxoekin logika jarraituz, ez dute hori egiten, baizik eta jarraitzen du testua, behar larrian dagoen norbait egon ezkero, haiek ondasunen ugaritasunik ez badute zer eman, eta pobretasunen ere bizi badira, behar duten helarazteko, barau egiteko gai dira. Barau egiten dute, kendu egiten dute eurek behar duenetik, eta aurreztu egiten dute berari laguntzeko eta begi egiteko. Hau da, lehen komunitateak zuen bizipena. Ez berdintxuekin, ezke ateak ireki, etorri gurekin, elkarbana dezagun daukagun gutxia. Eta gure aiton amonetik ere honelako zerbait ikasi egin dugu hemen Euskal Herritarrok baita gerra garaitikona gertatutakoak kontatuz eta kontuan hartuz. Hori da, esaten du momentu batean, nik galdetu egiten nire burua izu, nondik hartzen dute kristauek bigarren mendean jadanik ere, nondik hartzen dute indarra, abei egiteko eta ezberdinarekin elkartzeko, hain gogotsu, hain posik, hain modu berezi eta markagarri baten historian. Jesusen gandik da. Duela 2000 urte Jesus urreratu zen, baztertuta zegoen pertsona baten gandik eta ikutu egin zuelako bere leprea, bere gaixotasuna, bere ukiezina zen hori. Esaten du Paulo bere momentu batean, Paulo apostoluak bere garaiko gutun batean bere esperientzia zalduz. Abegi egin elkarri, Kristok berak zuekin egin zuen bezala. Kristok abegi egin gaituelako, inondik inora begiratu gabe nola gentozan gu ere. Hau da, zein da gakoa hemen? Nondik hartu indarrak ezberdinarekin? Anai arrebak bezala jokatzeko, azken bola honetan Fratelli Tutti eta hainbat mezu ezberdinetan, aita santuak bidali egite eta luzatu egiten digun modu. Nondik atera indar hori abegia egiteko arrotzari?
Hemendik, Kristo gurekin egiten duelako hori egunero. Gu ere, esote dugu gu ere, legenar antzeko zerbait, ukiezina dena gure barruan. Inkluso begiratzeko guk ere zailtasunak dituguna. Esote dugu guk ere, gure burua onartzeko zailtasunak ditugun hori, gure barruan. Esote dago gure barruan, gu ere begiratzeko beldur garena gure barruan, zerbait egin dukulago iraganean, edo zerbait, ez dakit gure buruaren inguran ez dukulako onartzen. Nik behintzat, gazten artean aleginda hainbat alditan nabaritu egiten dut hau. Euren burua onartzeko zenbat zailtasun dituzten. Eta gu ere, oso maila altua jartzen dugu gure buruarekin, oso zorrotz jokatzen dugu askotan gure buruarekin. Eta gure buruari ez eginda begia ona, nola egin diezaiokegu beste batia begia. Kristo gure bizitzara etorri da, eta ikutu nahi du gure zauria, iku ezina dena hori. Eta gure bizitzan sartu nahi du. Hasita guretzat onartezina den hori. Potilik teologo protestante batek esaten zuen horrelako zerbait fedearen inguruan. Fedea zer da? Onartu, jainkoak onartu egiten zaituela, onartezina zaren horretan ere. Norberak izango du bere barruan onartezina den zerbait barruan. Ireki diezaiogun Jesusi, bihotza gure alderdi hori iskututa, erdizkututa aukagunan barruan. Eta senti ezagun nola begi egiten duen arrotza den hori. Zaurituta dagoen hori, legenarra duen hori. Eta senti ezagun hori. Debalde eta musutruk jaso duguna. Debalde eta musutruk edatzera gonbiatuta gaudela besteekin ere. Nolatan egongo da logika bat berdintxuekin Aristotelesen esanetara ukituta izan bagara gure barruan, gure zaurian, eta begia eginda sentitu albagara, eta onartuak onartezinak garen horretan ere, Jesusen partetik. Gu ere, kontakizun horretako legenarduna garelako. Azkenengo zehetasun bat, eta honekin amaituko dut. Ez dakit fijatu zareten, baina pasartaren bukaeran esaten du, Jesusek ukitu ostean legenarduna, handik aurrera bere bizitza zeharo aldatu zela. Testuak esaten du, jadanik hortik aurrera, ezin zela sartu hirietan, eta basamortuetan eta hiritik kanpo gelditzen zela Jesus. Jesusek erabaki oso ausarte egin zuen bere garaian. Ukitzera ausartu zen, legenarra, ukitzera sendatzeko. Jakin hortik aurrera jendeak ezberdin tratatuko zuela Jesus. Jesus hurbildu da gurenera, eta ikutu nahi du gure zauria. Jakin da horrek bere bizitza ere aldatuko duela. Bere bizitza, jainkoaren bizitza zeharo aldatuta dago gu ikutzeagatik. Eta musutruk, jaso duguna musutruk ematera gonbidatuta. Imagina ezazue ondoan daukazuela, edo ezagutzen duzuela pertsona bat oso zaila begia egiteko, oso zaila tratua berarekin. Edo harremanetan jartzeko ez dela erreza. Aizue, hurbildu ezkero eta apurtu ezkero naturala omen den berdintxuekin esaten duen lege hori, Jesusen gandik gertuago ibiliko gara. Agian gure bizitza aldatuko da, Jesusen abezala. Baina hori, ziurgabetasuna ekarrita ere, hori, Jesusen seinale izango da. Hausar gaitezen, Laukizko parrokia, mundua eraldatzera, lege hori urratzera, eta ezberdinen arteko topaketak, anaitasun topaketak, bilatzera eta sustatzera, gure mundu behartxu honetan. Ez daitezela inoiz gehiagorik egon, legenarrak eta legenardunak tratatuta bezalako pertsonak. Ez behintzat gure inguruan baldin badaude. Hala behi.